Kaixo, nire izena Teo da, eta Eliza Kristau Ortodoxoaren parte naiz. Ostiral Santua aste nagusiko egun garrantzitsuenetariko bat da, zeren eta Jesusen heriotza oroitzen dugu egun horretan, baina ez da mesa bat berez ospatzen, baizik eta beste rito desberdin bat. Eta bi zatitan dago banatuta, lehenengoa da diraz kantu batzuk horrela tonu tristeago batean, eta gero hurrengo zatian fedun guztiak irtengo dira Elizatik eta Elizari 3 buelta ematen dira kantuak egiten. Fedun bakoitza saiatuko da igual egun honetan baraua egitea, baina kasu honetan barau totala, ezer jan gabe. Gutxienez mesara, Elizara etorri arte zen, eta Elizako errito hau hasten da igual arratsaldean. Beraz, garrantzitsua da, igual bakoitzak albadu, zer ez jatea momentu horretara arte zen, eta oso egun garrantzitsua da, eta egun hauetan bakoitza saiatu behar da bere gorputza ere prestatzen ospakizun hauentzako.